Bueno, ni 91. urtean, txunoan modulo experimental bat zan, nivel 3 esatezana, delineante proietista, eta izan ginen lehenengo modulua izan zana IMH-koa, baina benetan klasiak eta eman zian lehenengo mekan. Zeba urte hortan bertan, nolabait inaugurau zen IMH-ko instalazio berriak. Gero, egin naiz lanian zenbait lekutan, eta berriz, 96. urtean, hasi nintzen ingeniaritza ditzen alternantzia IMH-an. Hori hasi nintzen 96an, eta bukatu noan 99an. Gero, hori ikasten nauan goratuko enpresan, eta hor jarraitzu dut, eta gaur egun naiz goratuko zuzendari industriala. Eta nolabait IMH-i buruz esan beharko naukena o pentsatzen dutena da, eurak ematen zuen erremintzak gero lanian garatu beharrian gauzentzako iruditzezatela egokixak eta erabilgarriak. Nolabait gaina ona heltzeko erabili ditudan erremintza dira.